Blakiz Beltza bi Ainorekin egin dugun ibilbidearen balantzea, benetan oso ederra izan dela, latza zenbait momentutan ere bai, hasieratik segulako presioa egon delako Estado Espainoleko zinemetan egon ez dadin, horregatik adibidez Andaluzian bakarrik lortu genuela Sevillan egotea, eta aste bat pasatu eta gero, karteleratik kendu behar izan zigutela, eta gero zenbait tokitan ezin izan dela ez da proiektatu, ez? Nahiz eta saiatu diren adibidez antolatzen olako programazio batetik kanpo, Extremaduran, hor saiatu ziren Meridan, eta ezin izan dugu aurkeztu, ez? Horren ikuste dut, erakusgarririk handiena izan duzen Sevillan gertatu zitzaigunak gero Goiasariekin, ez? Gu gainera horra, posi joan ginen, gure pelikula izendatuta dago, goaz horra animaziozko pelikularik soberenen artean lehiatzera, akademikoen arabera, haiek hautatuko dute, baina guia hor gaude. Eta gure presentziak, esan nahi handia dauka, bakarri gure presentziak, ez? Akitelako, joango garela, eta uesgoa zela industriari eskerrak ematera. Gu bagoazela inzozen ere, kontatzera edo hartzen badugu saria, zerbait esatera. Eta ez badugu eskuratzen ere saria ere, bakarrik horre egonda, horrek baduela ja pisu handia, gero ikusi ali izan zen bezala. Ara, ailegatu ginela, orduan konturatu ginen, sekulako kanpaina zukatela antolatuta. Justu gu ailegatu ginela, eta orduan, boxekoek egin zuten prentza horreko batu daletxearen aurrean, eta Sevilla osoa zukaten jarrita, hori ez, afitxez jarrita, hori ez, Muguruza filoterrorista, holako kanpaina oso desatsegina, eta, kriminalizazio kanpaina bat, nik pairatu dudan, horietako asko, baina momentu honetan, egia da, ez ustean harrapatu gintuela pitin bat, eta tensio handia pairatu bare izan genula, ez? Baina, hori baita ere, ikusi behar da, ez? Euskaldunok oraindik kontatu nahi badugu, beste zerbait ikusentzunezkoetan, edo narratiba famatuetatik eta errelatoaren inguruko bataia aipatzen den horren inguna, beste zerbait kontatu nahi badugu, ze tokatuko zaigun, ez? Momentu horretan lehenengo pelikula Blakiz Beltza baldin bageniukan, adibidez Netflixekin negoziatu bagenuen berain katalogoan sartzeko, momentu horretan justo Netflixen inguruan baitare, ari ginela baitare berizaren negoziatzen eta horrela, eta Goiasariak eta gero, erabakizutela ez hartzea bigarren pelikula, lehenengoa daukatenean. Eta bigarren zuten erabaki, eta orduan zenbait arrazoien artean hori da baitare, ez? Aldatu direla gauza asko plataformetan, orain jaz da Netflix lehenozen erraldoia jarraitzen du izaten, baina orain ja beste lehia batzu ditu beste plataformekin, eta orduan jarraituko du ateratzen beste pelikulak Euskal Herrian inguna eta baina baldin eta errelato ofizialarekin bat egiten badute. Eta Blakiz Beltza bi Ainoak ez du hori egiten, eta orduan jende asko galdetu dit, Netflixen baitare bigarrena egongo den, eta orain esan dezaket ez dela egongo. Guk gauzan kontatzen ditugunean errelato bat dago hor. Gertatzen dena badagoela ere bai konstante bat, nire ibilbide osoan zehar ere bai, ez? Eta garrantzi handia baita ere ematen dio dela ludikotasunari baita ere, ez? Justo oraingo zinemaldian Samuel Becketen ere bai filma egongo da, First Dance, ez? Izena daukana, bere bizitzaren ingurukoa, lehenengoa dantzatu, eta berak zeukan pixkat esaldi mitik hori, ez? Lehenengoa dantzatu egin dezagun. Gero, pentsatu, hori da orden logikoa.